Taldea, gidatu, zuzendu, bideratu, motibatu, bitartekari izan, konpromisoa, optimismoa, empatia, komunikazioa, argia, zehatza, zintzoa, koherentea, zuzena, arazoei aurre egin, konfiantza, malgua, energia. Bide beretik norabide berean. Bide beretik norabide ezberdinetan, arrakasta ala porrota. Baina zein da errealitatea? Zein da liderrak zuen enpresatan duen egoera? Erabakiak hartzeko unean bakarrik sentitzen naiz. Nire lankideak motibatu nahian nabil, baina ez dut lortzen. Lankideen artean talde txikiak sortzen ari dira. Lankideak ez dira ausartzen beren arazoez edota egin dituzten akatsez hitz egitera. Norbere buruaren ongizatea taldearen ongizatearen gainetik jartzen da. Bilakatu erronkak aukera, egoerak edo momentuak hala eskatuta taldeko edozein izan daiteke lider. Lidergo kolaboratiboak fruituak ekarriko ditu zuen enpresatara, ziur egon. Zure jarreran aldaketak eginezkero, langileengan eragina izango duzu. Eman garrantzia pentsamendu eta sentimentuei. Horiek baitira pertsonen ekintzen gidari. Ez dago jarraibide unibertsalik, baina bai autoezagutzan, bai langiroan lagun diezazuketen zenbait gomendio zureganatzen ditugu. Taldea egin, taldean lan egin helburu berak lortzeko asmotan. Feedbacka eman, egiten diren lanen inguruko feedbacka, ondo egiten direnean aitortuz eta gaizki egindakoan akatsak zuzenduz. Komunikazio gardena, une oro saiatu kideak informatuta izaten, ez ezkutatu ezer, izan zintzoa beraiekin. Empatikoa, gainerako kideak entzun zein besteen lekuan jartzen jakin. Arriskuak hartu, erabakiak hartzera ausartu, gaizki egiten bada, errua zure gain hartu eta bide zuzena hartzeko gai izan. Hainbat norbanako, hainbat ikuspuntu, hainbat errealitate. Jarri ditzagun hankak lurrean. Perfektua ez da inoiz onena. Ez dago lidergo mota bakarra, bakoitzak bilatu behar du berea, inguruak dakarrenarekin bat, taldearen mesedetan. Arraun egin talde eta norabide berean. Izan gidari.